horrelako kantuek onartzen dutela izen aldatu eta beste norbait eskaintzea arrazoi parekoen gatik eraila den emakume bakoitzeko. Urrego kantua urrutik adoa. Ez doa larragaraino bakarrik. Urrego kantua Brasil aldera doa. Urrego kantua Mariele izanako, Mariele Franco rentzata. Emakumen alde. Borrokatzea gatik eraila. Emakume izatea gatik eraila. Marielentzako, marabila zentzako. Gutako bakoitza argi txiki bat da. Gutako bakoitza argi txiki bat da. Piztu zuen mugikorrak, zuen argiak nahi ditu orain. Piztu ditzagun argiak Mariel gogoratzeko. Eskerrik asko. Mucho obrigado. Ostiko. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean ahaztu daren zingilda hontan gertatu